Lili bat. Ia 2009 hektareako azalerarekin Pagoetako Parke Naturalak Aiako udalerriaren barruan du zatirik handiena. Gainontzekoa Zarautz eta Zestoaren artean banatzen da. Pagoeta izena pagolekua izateaz gain, 678 metroko altuera duen Pagoeta mendiari zor dio. Naturalki, pagoeta izena du pagolekua dalako edo izan dalako. Berez, baldintza naturaletan gizakiak eskurik bat ere sartu ez balu, hemen esaten da goiko parteak 500 metrotik gora gutxi gora bera pagoa izango litzakela era bat, horregatik pagoeta izena ere, eta horti bera berriz aritza. Hartu lili bat etarek zu ere ametz. Aurreneko datuak Iturrarani buruzkoak dira 1970ekoak, ordurako bazan Iturraran baserria. Ezaugarri aldetik, egitura mailan dauzkan ezaugarri aldetik 17. mendebukaerakotzat edo jotzen da. Eta Foru Aldundiak ingurune honetan lur sailak erosi zituenean, Iturraran baserria barne, baserriaren, eraikinaren egitura mantenduz, egin zuena izan zen bere funtzioa aldatu ez, Pagoeta Parke Naturaleko informazio eta interpretazio zentru bilakatu zuen. Iturraran baserria Pagoetako informazio eta interpretazio zentrua da. Harrera leku ere deitua, parkearen gaineko informazio guztia eskaintzen duen plano, maketa, folleto eta bestelakoak aurkituko ditu bisitariak bertan. Kanpoalde ederreko baserria da Iturraran, haritz egurrez osatutako egitura ikusgarria agerian duena. Hemendik, Iturrarandik hasiko du bisitariak ibilbidea, flora, fauna, ondarea, historia, modu didaktikoan ikasteko aukera paregabea. Guk erletegia, lorategi botanikoa eta agorregiko burdinola eta errota bisitatu ditugu. Parkeko erakargarritasunetako 3. Goazen erletegira. Iturraran parketxetik 5 minutura dago oinez. Bota gainetik. Izugarrizko karga du. Hemen dago, esti pila bat. Tapa den guztia estia da. Hasieran ekartzen dute nektar gisa eta egon behar du ezetasuna galtzen. Eta gero, behin ezetasuna galdu duenean berriro tapa jartzen diote izorratu ez dadin. Eta hemen umea jartzen ari dira. Azkenengo laukitxoan horrek esan nahi du, erlauntza bete-betea dagoela, ja ez daukatela lekurik esertarako. Altza bat jarri behar zaio berehala. Janaria goiko altzan jarri desan berak. Bestela ez dute umea egiteko lekurik. Begira, beisarra nola egiten duten, nola jartzen diren zintzilika. Bitik bera, ikusten? Hemen ikusten duguna da. Larba hori da, txuritxoak ikusten dituzun horiek, larbak dira. Bai? Arrautzetik jaio diran larbatxoak. Gero, estalita daudenak, ja dira metamorfosia egiten ari diren erleak. Eta hemen inguruan ikusten duguna horia eta laranja eta gela batzutan solidoa, hori polena da, eta hemen ikusten duguna estia da, brillante hori. Lili bat
Erlategiarekin batera lorategi botanikoa da Pagoetako eremu garrantzitsuenetako bat. Iturrarango interpretazio zentrotik oso gertu, 25 hektarea hartzen ditu mundu guztiko landareak biltzen dituen lorategi botanikoak. 25 hektarea eta horietatik 15 bertako zuhaitzez. Zu ere amets. Landaretza autoktonoa, hemen daukagu baso guztian zehar, Pagoeta mendian, eta hemen Iturraran inguruetan ere bai. Lorategi botanikoa gutxi gora bera 15 hektareako sailean saila hartzen du, Iturraran baserriaren inguruan. Eta, pixka bat daude bertako basoguneak ere bai, landaretzaguneak ere bai, baina hoien artean, hemen orain dela urte batzuk zelaiak ziren lekuetan, landaketa batzuk egiten hasi ziren 1987, hasi ziren landaketak egiten, eta hemen lorategi botanikoko teknikaria arduradura dan Pako Garinek, pixkanaka urteetan zehar osatu du gaur egun daukagun lorategi botanikoa, ez? Hau izan da bilduma bat, pixka bat hasiera batean esperimentu batekin edo hasi zana. Pagoetak daukana da klima berezi bat, oso hezea, eta urte osoan zehar nahiko epela, eta horrek nolabait posible egiten du klima honetakoak ez diren landareak ere bertara ondo egokitzea. Eta hasieran hasi zana pixkat esperimentu bezala erakustearren erabat landare tropikalak direnak edo hego hemisferiotik etortzen ziren landareak zirenak ondo ematen zirela. Badago ondo kokatuta, gune ezberdinak daude, bai itsasaldera begira, bai erabat hegoaldera, eta pixka bat landare bakoitzak eskatzen dituen baldintzak errespetatuz egin dira landaketak, eta hemen pixkanaka osatu dana da mundu guztiko landaren bilduma bat, oso interesgarria dena. Lorategiko lehen landaketak 1986ko neguan egin ziren eta urtero landare berriak gehitzen dizkiote. Lorategian bertan eta baita inguruan ere landaretza autoktono zuhaizziak daude Aritz, Gaztainondo, Pago, Urki eta Barrez osatuta. Pagoetako klimari esker mundu guztiko landareak landatu daitezke bertan. Hala, kurioso, aditu, ikasle zein afizionatuentzat erreferentzi gune bilakatuz. Nik uste dut, Pagoetak lan egin behar dula konserbazioan batipat, ez? Hemen daukagu lorategi botanikoa Iturraran inguruan, eta lorategi botanikoak bertakoak ez diren landare asko dauzka, munduko leku guztietatik datozen landareak, baina beti ere landare inbaditzaile batek sortu dezaken arazoa kontutan edukita osatzen dira bilduma hauek, eta hau da botanika mailan interes handia daukan bilduma bat, nolabait bertako basogunetan integratuta dagoena, eta arazoa baina gehiago interesa piztu duen gauza bat izan da. Iturraran baserritik 10 minutura Agorregiko burdinolarekin eta errotarekin aurkituko da parez pare bisitaria. Euskal Herrian Erdi Aroaz geroztik erabili izan da ura energia sortzeko eta horren adibide Agorregi. Burdinolaren eta errotaren lehen datuak 15. gizaldikoak dira. Burdinola nagusia zen eta bertan burnia lortzen zen gero lantegi txikietara eraman eta bertan landu zezaten. Agorregikoa duela 200 urtera arte egon zen martxan. Agorregiko burdinolak daukan ezaugarria besteen ondoan egitura aldetik da, interesgarria. Aiako Laurgain auzoan gaude, eta Laurgaingo jauntxoarenak izan dira lursail guzti hauek, duela urte asko hasita, baina Foru Aldundia erosten joan lursailak dira, eta Agorregiko burdinola ere noski jauntxoaren jabetzakoa zen,
Eta, bueno, 18. gizaldin, gizon honen aginduz, garai hartan oso ezaguna zen arkitektu batek, diseinatu zuen agorregin ura hobeto aprobetxatzeko sistema bat. Eta horretxegatik da agorregi berezia. Egitura aldetik, diotenez, burdinola bakarra da handapa bikoitzekoa, handapa ur deposituaren izena da, ur deposituari esate zaio handapa, eta bi handapako burdinola da, bata bestearen gainean, bi depositu ditu, goiko deposituko urak behekora erortzen direla eta berrera biltzen direla. Ura hobeto aprobetxatzeko sistema bat diseinatu zen, esan bezala, eta uste dugu berrikuntzaren ondoren 18. mende bukaeran burniola bezala itxi egin zala eta ez zula gehiago lanik egin. Baina ondorioz, seguraski burdinola hidraulikoen azkeneko garaian eraberritu zalako, gelditu da hor egitura interesgarri bat, beste burdinolatan esaten dutenez ikusten ez dana. Lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi. Errotetan berriz, gari edo artoalea xetzen zuten irina lortzeko. Hemen, 4 errota daude, horiek duela 50 urtera arte xetu dute garia eta artoa. Agorregi da burdinola eta erroten konpleju bat. Burdinola hidrauliko bat, uraren indarraz mugitzen zana, gure industriaren aitzindari izan diren lantegiak dira, bai burniolak eta bai errotak. Alkarren ondoan hor batera berreskuratu ahal izan zirenak, alkarren ondoan zeudelako eta bai nola batek ala besteak uraren indarra erabilizen dutelako mendeetan zehar lan egiteko. Eta, agorregi da, Iturraranekin batera aurreneko aipamena 1870koa da, agorregiko burdinolari buruz. Eta, 18. mende bukaerar arte, industria irauntzaren garaira arte, esan dezagun lan egin zuela, burnia lortzen, pagoetan sortu eta goitik bera datozen erreketako uraren indarraz, mugitutako lantegi bat izan da. Bizkai aldetik, Bizkaiko kostaldetik burniarria, minerala ekarri eta burniarria nolabait burnia lortzen zuen lantegi bat. Daukagu berreskuratuta eta funtzionamenduan, baita ere erakusketa moduan, funtzionamendua erakusten du, garai hartan horrelako lantegi batek nola egiten zuen lan erakusten da. Burdinolarekin batera errotak ere hortxe dauzkagu, lan sistema zaharragoak esan dezagun burdinolak baino, lehenago hasi ziren erabiltzen errotaritzan uraren indarra burnigintzan baino, baina dira ingurune hauetan eta batez ere gure guraso eta aitona modentzat eguneroko bizitzan ezagutu dituztenak eta ora eramango zuten hori eskaintzen zietenak. Orduan askoz ere ezagunagoak dira errotak, gaur egunera arte ia lan egin dute, agorregikoek esate baterako. Eta azken urteotan noski ez, baina erakusketa moduan funtzionamenduan daude oraindik. Duela hainbat mendetako sistemaz baliatuz, igandero ipintzen dituzte martxan burdinola eta errotak bisitariei zuzenduta. Burdinolak, errotak, lehorategiak, baserriak, ibilbideak, animaliak, antzinako gremioak eta eraikuntzak gaurko landare eta florarekin harremanetan. Hori eta askoz gehiago da Aia Pagoetako Parke Naturala. 2009 hektareako erreserba naturala esku eskura.